2012-2013 ikasturtea Rigorriagan. Ikasturte honetan lan asko egin dugu. Abel digitalean, ordenadorean, Fita. Sukaldari trebeagoak bihurtu gara. Nola ez, egindako gauza guztiak dastatu ditugu. eskutan desbeinak egin ditugu. Marioneta. Argazki marko. Eguri eta kontxako egur ontzia. Azilezko loreak. Lardezko pakerak. Hortuan barazkiak zaindu ditugu. Beitu zenolako letxugak. Gelatik kanpo ere ibili gara, mendiko solo. Erribera mejatua. Arriaga txekia. Abando. Ko. Tren gertokia. Sarako kobasuloak. Txiburuko portua. Baionako katedrala. Pozaragua. Munizio baten. Ziortza. Bilboko kontsumo tailerrak.
korrika ere ospatu dugu. Santo Tomasetan dantza ibili gara. Urte betetzea ospatzen. Eta kurtso bukarako eguerrean, sukaldean ikasitakoa praktikan jartzen dugu. Eta dirudienez gozo dago. Tren. Jaten eta bebetan. Argazkiak egiten, Daniri merezi duen diploma eman diogu. Zorionak, Dani! Zorte hon Andramarin eta asko ikasi. Uda disfrutatu eta iraile arte. Apo.